Bueno, arratsaldeon, hastea osoko bilkura honetan, gaixarrendan bezala, lehenengo puntu dakau, udal batzarra 2018ko abenduaren 20an burututiko saio hori dagokion akta onartzea bidez onartz. Bueno, akta bi handu da, zen komentarioetan hori buruz. Onartzea dago batez, eskerrik asko. Bigarrengo puntua, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketari buruzko alegazioaren erantzuna eta behin betiko onarpena hala badagokio. Bueno, alegazio bat presentatu da plasuan eta alegazioaren berri eduki genuen ogasun batzordean eta tema tratatu zen eta ogasun batzordean hartutako akordioa lehentukoet. 2018ko plantilla organiko eta lanpostuen aldaketari buruzko alegazioa. Alegazioaren berri eman da, hainbat ogasun batzorde eta gobernu batzordeetan aipatu den moduan, Zestoako udalen behin betiko izaeraz betegabe dauden lanpostuak eta estrukturalak direnak deialdi publiko bidez egineko hautaketa prozesuaren bidez bete behar dira eta horretan oinarrituta legediak aukera ematen duen neurrian deialdiak egingo dira. Horretarako kasu batzuetan plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatu behar bada, beharrezko egokitzapenak egingo direla berretsi da. Ogasun batzordeak irizpen hauek eman ditu udal batzarrak kontuan hartu dezan erabiltzerakoan. Lehena, Marian Larrea Zubizarretak aurkezturiko alegazioa ezestea. Bigarrena, 2018ko urriaren 26ko udal batzarrean hasierako izaeraz onartu zen plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda behin betiko izaeraz onartzea. Bueno, pixat aklaratzeko bazpare, gaur ez da lanpostuen OPA zertzen, tratatzen. Bakarrekan tratatzean da, dakaun lanpostu, dakan organigaraman 2 postu gehiago gehitzia. Orduan, hori da, gaur tratatzeana. Bai? Marian eta zein zen zu? Bestea, ingurumena. Irian bioiek. Orduan bota bengo dugu. Proposamenan alde. Bai, barkau. Alegazioa atzea botatzeko alde. Eta bigarrengo esango litzake, onartzia urrian 26an erabaki zen egin. Horren alde. Onartua, eskerrik asko. Bueno, hirugarrengo puntua deu, 2019ko soldata igoeren eudelen proposamena. Bueno, 2019ko eudelek bialditu gomendio batzuk aurtengo soldata igoerei buruz, gomendio hauek jarri dira langilean representantian eskutan jakinean. Eta orduan, gaur maila ekartzena da, onartzia eneruen aurrenetikan 2,5ko igoera soldatan, eta geho beste parte bat julioan aurrenetikan sartuko litzakena, dikuela lotua produktu interior bruto esateana,
Orduan, horren araberan, izan daike beste 0,25ko igoera, Produktu Interior Bruto horren igoera txikiago baldin bada proportzioan aplikatzea. Aplikazio hori izango litzake kulioen aurrenetik, parte variable hori. Baina bestia 2,25 eneroen aurrenetik. Pasasako, komentatzen bezala, langilean representatiei, ordezkariei, eta orduan proposatzea, onartzea, martxa jartzeko. Bai? Baina, hirugarren puntua, hiru puntu zian, proposatzea onartzeko lehenengo bi puntuak, ez hirugarrenak. Beste eguan, superabitan... Bai, gaur lehenengo, bai. Bueno, hori. Gaur den 2,25. Aklaratzen. Zeren apostu genula. Bai, 2,25ko subida eneroen aurrenetik, eta gero bestia dagokilona kulioen aurrenetik. Bai, hori jori joan... Hori zion, variable zen, Produktu Interior Bruto. Eta gero, bigarrena da uztailekoa variablena, eta gero dago beste hirugarren puntua. Superabita eta produkti horien buruko neburtiena. Claro. Orduan, onartzen alde? Bai? Eta barri, esan doan bilatzen nire situazioa ni jubilagoa nau, eta hori ditu eta guri gutxillo, eta hori izan doan esatzeikan, asimilatzia. Klausula bete zirtzatuko dituz. Hori diskriminazio negatik, Eudelen ez zaudetela dela, pensionistak eta eudelen sartzia esko eta sartzen mazate behin. eske, betxe. Nik alitzen. Alde egoera, jubilatzia ja eta egoera, tristia. Hain zein egin, zela, Bueno, Andrieto mia zaitza ez da gala nandik. Andrieto mia zaitza ez da gala nandik. hori bai. Beti izan duen bezala. Bitxarrei, con discriminación negativa, bai. I, bakatu, sori, Egina, apuntauta da txekan, lehenua komentatzeko, zoriontzia, aita eta zuenetik. Ia bezala, azkenean, disponibia badago eta, referentzia eudelen planteamentuan hartzen den, hori kontutan hartu eta gero eskerita ere, nire fiskalitzari ere, akordioa dagoela kontutan hartuta, adultatikan ez dagoela, udalek eskenitakoa baina bere eskani handiago hori, zentzu hortan, beti jartzen duen baldintza hori da, langileen ordezkariekin akordatu baldin bada, behen aldetik espaldin badago, hori baina esekintzi handiago hori, esekintzi hori onartu zahotzen baldin bada, eta sindikatuen gehiagoa bai dut baietzu, onartu zahotzen. Eskerrik asko. Laugarrenko puntua, eta gaur, sextuko planeamenduko arau subsidiarioen aldaketa Iraoa Zerriaren inguruko lorzuru urbanizaezinari eta Sastaren Baserri eskolari dagokiona testoren onarpena. Hau lehenengo zabatinoan ez, onarpen provisional bat bezala, ja informe danak eta jasota daudela, orduan onartzia ja tramitazioa segitzeko diputazioa, ez bano bezin. Orduan, bota berda. Bai, aldezko motu bat. Tramite bat dala kontutan hartu, Bai. azken aurreko berrestia da, eta Gehiago guztio guan berdanean onarpe provisionala eman ginen, kopura eusko jarraitza jonuan, informe entzien, eta orduan informeatan, formaren ondoren diputazioak eskausin, aklarazio bat, plano, bertako ordenazio inguruko plano baten inguruan, eta horrekin batea, faltaituan bi informe zenak, bat horretuen telekomunikazioetakoa, eta bestia aeronautikako, aviazion zibileko zea, orduan, lehen onatu den informeiek faltaituan, plan hori zuzenduta, ordenazio plan hori bialdu zagoet, eta bai bi txosten hauekin, duan, diputazio bat ezkauzin, ez ginen ikusten horrago garrantzia hori, joan plenotikan
parratzia, izango dugu ja, hori diputazioa gara dut, hori diputazioa tokatzea honak, ja, txosten haitia, izan dugu favorable, o no favorable, o jarko eski norri zuzentzaria, o bertitu nire esan azkeneko pausuarek, da diputazioa tokatzea honak, arau aldaketa hori onartu, o ez onartu. Onartzen Ja, lizentzia. Ja, lizentzia eskaera, planamentuko berdian lizentzia eskaera, dokumentuak presentatu zik, nahi baldima, o ez baldima nahi, hori etzaila aukera izan horikek, horrako horra itia, o... Bosgarren gau puntuan, erregu galderak, zoze bademago. Bueno, guk ez dakit erregu edo argitze bat eskatuko genuke, ez? Bueno, ja, publiko egin da, ez guk zuzenen informazioik ez den deti, digu, eta publiko dalako, ebazpen bat sententzia bat egon dela, ukarrailan zazkinenek eta bat. Egon zala, ugararen aurkako demanda baten arira, bekila da, euskaldiko kontua dela, ez? Zekain berrekin dutua dago, eta garaian, gaur akigunakin ere, agian garaian hartan hartu zen erabidea, bere igual bestera bat hartu izan bat jagoe, egia da garaian hartan edo, hainbat presilozko dut, ekein berri proiektua, ez duen berdigu, nurrez deban jabetza izan da, gauza bileko zertzeko egia, eta garaian hartan ere, egin ahal guztiak egin gozian, eta normala dan bezala, dabilenak enekonean gauzanak ondo egitea, ezin eskola. Eta horrek ekarri gula, ez? Azkenean, legealdi honetan horrek ez du eragin izan, baina egitea da horrek demanda bat sartu zala udalaren aurka, legealdi honen hasieran. Udalak demanda hori desestimatu egin zuen eta orduan gelditzen bidea, jakina, gainontzeko litigio guztietan bezala, epaitegi edo bide judizial ordinarioa zen. Ez guk, ez pixkat bi, ez bat, harrituta gaude, tamaina batean, azerre ere bai, ez dugulako guk hau jakin. Badenekin, 2015ko azaruan, desestimatu egin zula, gure gobernu batzordean gaudelago, eta gero ez dugu jakin, eta gero hartu gara, eskandea arruntak ere bakaldian bakaren bateko bestero bazertila, eta guk justu kasu hori edaz jakin dugu, epaiketa hori eta gero, ez. Sententzia irakurri dugu eta bat dintzat maiaina hori jarri dugu. Dutze zaigu, guk edukeregu ordezkaritza dagoela, gai hau nahiko gai serioa da, sententzia irakurri eta ere, segurutasuna sondila badauka, eta pikitza zago gutxienez oposizioa jau jakin, eta zenbatzitza jola. Ez, nire sartuko gehola, emandan estrategia juridikoa, nire uste zantzuak daudela, ez da erakile izan, baina, kontua da, bere garaian desestimatu zen, inondik inoara etzalako bidezko ikusten, persona bati naiz garaietan lanpostu bat eskaini, hor egontzean negozioen ondorioz, lanpostu hori gauzatu ez dalako persona horrek demanda baten eskatzen duen diru kopuru guzti hori kontutan hartu da ze diru kopuru den, egiten udaletxe honek inbertsio delako urtebetin erki izaten patazbesteko. Orduan egia esan, sententzia badaki, neko larria da, zira batean guztiak gaina juridikoki, haukatu egin egon ginen, gero jakin dugu, eta suste esentia izan da. Eta gero bestia da, eta bereziki igual kontutan hartuta, demandatuaren aldetik pixka, egungo alkatia naiz errepikatzen dut. Legealdi honi berez eragite ez dion kontu bat izan, pixka kontutan hartuta demandantia ere egungo alkatia, egungo alkatia positxo egituzula pixka, argitzean eko egin duke ez, bestia beste, garai hartan, 2015an demanda hau udalak desestimatzen duenean, eta gero ordinariotik bista horala, epaiketa egin eta gero irakurri dugu maila batean, aitorpen bat dagoela, negoziazio bat egon danaren alegia, demandantearekin, Alberto Palacio Berretararekin. Orduan, pixkate, argituta gaude, 15ko azaruan,
gobernu batzorde hartan erabili ziren argumentuak erabilita, hau da, persona honek udalarentzako lanik nola estun egin eta 2003ko maiatzetik garai hartan galden hori lan egin da gero, nolabait, beak udalarekin lotuta dauden inongo organorekin lanik estun egin eta inkorporaziorik ere eskatu estun, beste gabe ez da justifikatu ikusten, beak eskatzen duna onartzia eta hori maila batean erabat emandatzen da eta gero ez dugu ulertzen sententzia honetan irakurtze gitxi ganean negoziazio prozesuren bat nola arraio egon da beakin. Eta gero, ez dugu espekulako ez, eta azkenean badakigu, epaitegitan, boletu egoten die, irabazteko edo altzeko. Eta egia da, estrategia juridiko, ez danek erabatekoa, bestekoa, eta gero gauzak gaizkia eta bitezke, ondo eta bitezke. Baina kontua da beste bat, sententzian bertan ere, azpimarratu egin dara deklarazio hori ez, maila batean, idatzita dago da, udalak aitortu izana pertsona honekin negoziazio prozesu bat egon dela, nolabait, sententziak edo epaile honek ulertu du hori nahiko zantzu bezala udalak izan duen balizko inkumplimiento hori mahai gaineratzeko ez. Orduan, pixkatzen, azkenean, pleinoa da, organo gorena eta pixkat, hori argituko nintzai duken, eta gero etorkizun hurbilea begira, guk sentsazioa dakau, ez dela, esan dut, oso da estrategia juridikoa, baina iruditzen zaigu, legealdi asko pasadeala, legealdi horiek ere horrezkai ezberdin eduki dituztela, eta bat, oposizioarekin hau kontrastatu bez izana nik akatzen larrentzat jotzet, eta bestetik ere iruditzen interes publikoa eta berretxearen interesak agian beharrezela defendatzeko beste legealditako alkate ordezkari ezberdinekin ere kontatu beharko litzake. Esan epaiketara jun, eta epaiketara alkate bat egia da, garai hartan erabaki hori hartu zen garaiko alkatea juntzala, eta sententzia arabera alkatearen, garai hartako alkatearen interbentzioak ondo daude, baina iruditzako beste hainbat alkateen deklarazioak ere indartu egin dukera ez. Eta gero pixkat igual argiotak ditu gana da, batez lehen esan duten kontu horrekin ez. Nola tan baldin eta izan baldin da, eta sententzia gala jartzen dudako, negoziatu den, hasiera batean atzea botatazion gaiko. Eta gero egia da, iritzezako persona batek nolako lanik egin gabe, nik uste lan iritzako hori, ez da ziregi, persona batek nolako lanik egin gabe, udal honek, persona horrei, kantidade hori okaindu behar izatea. Eta egeitziten kantidade bat, pixkat langile normal ontzatu nahiko astronomikoa, ez? Eta horren, horretik izan publiko egin da dago, pentsatzek, bigarren distantzio batea, eta aukerak egon daitezkela, nik batxin izan, baina egitu ezako, horren pixkat hori izan, entzuretan, nik dato batzuk jaso gandizkit, erantzun batzuk emateko, porque iruditzen zatek, esan dituken gauzetan gauza batzuk daudela nahi afektazio da, baina oso zaitu gestia da, minutu da muertua. Beraz, 2015an gualkatetza sartuta etortzek Alberto nire despatxoa, nik ez nahi persona bezautzen, eta ez dezatek esplikatzen historia horrena, datorrela desde 1999 eta beak presentatzik momentu batean idatziz, presentatzik, bere reklamazioan zerrenda, eta udal honek gure abogauai eskatzeziok informe bat ikia, Olazabal jaunak eskatzezion
eskatzen jo reklamazioei, gure zebatikia. Bitartian, ikutzezko bilera batzuk, 2016an Olatz gure abogada Olaberrekin biltzek, 2016an Olatzen hemen egotek udaletxe honetan pixkat gauzakutan aziatzeko, gelditzen gaituk biltzeko Xabier Olaberrekin, Alberton abogauekin, eta 2016an Olatzek intentatzik biltzia, eta pixkat, zerretan. 2016ko urrian, 18an, biltzea gaitu hemen, Javier Olaberri, Alberto Olazabal, Gorka Unanoe, Xabier Unanoe, Gaizka Pérez Torena, Ander Testona, Olaz Mercader, eta ni. Tema horrei tratatzeko. Hor, esan dek, da ala biztatzen nola baitu redaktauta, el señor Mendizábal indicó que el actor le había referido ser el quinto alcalde con el que trataba este tema. O sea, nina bosgarreko alkatia. Nik Alberto izan itxion, onian otxarrian, legislatura honetan, baina espedientia itxingo gendula. Obai, negoziazio baten bidez, akordio batean jauta, juzgado batean, pertetzen zuen. Bere, da hau, zer dio. Nik beti intenta honin, zifra bat Albertoi ateatzia jakiteko bere aspirazioak nondik zikoazten. Porque reklamazioa, gaituk esaten, 600.000 euro, número redondos, zitu reklamazio guztian suma, lana garen bat, konkretu. Bai? Orduan, momentu batian, Javier Olaberri, Alberto abogauak, nei esateziak, erdibidia ez da txarra akordio bateako. Ez do ez irabazleik eta ez galtzaileak. Orduan, nik datu hori daukatenean, tortzen naiz batzordea. Ez da gizan, irigintza batzordea, gobernu batzordea, hori ez da buru, porque normalia segidek egin dago. Eta ni mai gainean jartzen, zein behar dugu. O negoziau, o juzgaura jo. Eta batzordean hartzen akordioa da juzgaura jotzia, ez negoziatzia. Orduan, 2015ko azarroan. Ez, hori guan, lemorkian. 2015ko azarroan. Aktaldetuko, baina Albertoi esatezako nian, juizioa jotzeko esatezako, batzorde baten ondoren, guk erabakitzen deuna, ez negoziatzia eta juizioa jundaitela. Dala, ez da inor partikular bat juizioa jotzeko esateko. Beak irabakitzik hain zuzenek udalak desestimatu egin diolako. Hain zuzen argumentazioa da udalarena horregatik aritzen ditu gu jartzen duena zentzutan iragotzio ez da bateko mekan. Alegia, persona honek 2002 ezkeroztik bat ez duela inkorporaziorik eskatu, gero balizko eskritura horietan idatzita dagonak ere ez duela udalau persona horri lanpostu finko bat ematera behartzen, eta gero, importantiena, maila batean lehen esan ditena, inkorporaziorik eskatu ez bade madu, eta lan ez badu egin udaletxe honentzako, 15 urte horietako lanzari hori ordaintzen ez duela ingo zentzuri. Hori den maila batean 2015ko azaroaren 24ko gobernu batzordean irabakiteko eta aktazio. Eta nire oso arte jagure guztiok, baina aktazio. Eta gero, hire egitotik jota, eta aipamen bat egin dek, sententzia gara egin edek, ez? Bosgarren alkatez egin edek, aurreko alkatekin egon behituk eta bai, haiek zein ditek, inbertzuten da. Eta hemen jartzik eginak aipamena, ez? Baina gara bosgarren alkate izan izan da, efectivamente, nekio jartziko. Efectivamente, que el actor le había referido ser el quinto alcalde con el que tratar este tema. También señaló haberle pedido a don Alberto una cifra a partir de la cual comenzar a negociar. ¿Quién? Comenzar a negociar, Bai, ya pasatze. Zantzu hori hartzen dik epaileak ondorengo afirmazio egiteko. Eta lo que supone la admisión tácita por parte del ayuntamiento de su incumplimiento. Falle.
Baina, gutxi oso bukatzen, claro, porque azkenean azkenean pasagin hau bai. Ez gaitu agogatu, baina beste eren batzutan, sententzia esek irakurritako gara, fallo, claro. Abonar a don Alberto la cantidad de 410.669 euros como indemnización por daños y perjuicios derivados del incumplimiento. A ver, nik esan dezena, estrategia judiziala, estrategia judiziala, estrategia juridikoa. Ez dira esan nahi, baina ulertzen ez detena de, eta ez deguna de, udal bezala, esan deten bezala, desestimatu, eta gero ze arraiotan sartzen dan alkatea negoziatzen. Udaletxeek era osoan atzea botata zeukan kontu baten inguruan, ez dugu ulertzen. Eta gero, hori gutxilo ulertzen dugu, epaile baten aurrian, baitean hori aitortzea, a ber, eski irutzat, seguroko kantia nintzen dira interes publiko, eta guztet, herri honen izen hona, eta udaletxean izen honaren, hankaskola jartzea dago, claro, oso larria dago, oso larria dago, Escritura pública. Ez gau, nik ez dela dianoko Escritura pública. zantzuik esateko. Eta gaina hau prensa ikustua pasako nioke. Bai hau eta bai hau. Asa. Escritura pública, séptima. Trabajo alternativo, ya que la ejecución de los proyectos mencionados imposibilita el desarrollo de la actividad y forma de vida actuales, se contratarán los servicios de don Alberto Olazábal García para desarrollar trabajos en la construcción de la réplica de la Torre Caen con la categoría de ayudante y salarios en el convenio del sector de la construcción de Caen. Una vez concluido el trabajo de construcción, pasará a ser contratado por el ayuntamiento. Guain, esaten, que no hay ningún... Zestuako udalak hitzartuta dagoen bezala lan jardunaldia bermatuko dio. Eta sententzia basatzeko honetan, ez bere bilerrotaz, ez porgetzako meni, claro, ibeste joku bat, sententzia basia, eskritu. Bate bat dimaiz, inberdegenadek, azaldu argi eta garbi, ze arraiotikan hasi hitzan i, lehenbizik gobernu batzordea atzea gotosun gauza bat, negoziatzen, ze negoziatu gara ez daukenean. Eta inberduan, abokatuak esan zin bezala, eta oker espano bero jakin dit, enxaioetan egin zen ikustela, inberduan bat, ezakilela, zer, eta azkenian, persona horrekin nola investigen erain puntu honek, persona horrekin ez dekela ezer negoziatu. Nere bideoa ikusten zuen. Aitzalde, hori inberduani. Eta ari zehaztikan ateetzan bioitikan. Eta galdera, ze arraiotik ateetzan, abokatuak hiri esan dago bioitikan. Zergatik ateetzan bioitikan. Hori dek ulertzen ez deguna. Eta hori irakurrita horiek alaitu, garai hartan erabegoiak eta sententziak ez tegantzun galdera ze kristoatikan negoziatu guani Alberto Gui negoziatu beharrik ez daukanean. 2008an udalak esan zutako kostatzeko udal honei, hau tema, diru gutxillo kostatzeko. Ez inorgain hori egiteko gobernu batzorden hartuko gara. Biatik ankarnini maila eta mailak esan zunean ez negoziatzia, nik Alberto esan zuen, segi juzgaura porque udalak ez dik negozio. Eta punto. Da nik hori esateik. Señaló a don Alberto una cifra a partir de la cual comenzar a negociar lo que supone la admisión tácita de un incumplimiento. ¿Hay incumplimiento o no hay incumplimiento? ¿Hay o no hay? Es que euka itortze. Es que epaileari euka eman dio argumentu epaileari ateatzeik eskrituratik eta letu zantana. Dena letuik iban askozik. Seguro. Eta egitede zantzuatzeko dela. Indik kopia pega de la escritura. Imperativo. A ver, pues hecho, erantzuko aldian bezede zehatikan negoziatuan persona honekin erabakitazioan 1.000 euro paualian zarre honekin likidatzeko. Eta 2008an gobernu batzuen hartuko erabakila? Da gero osko izan ditun danak, oie izan den negoziak eta izan. Nik eta 2008an eta 2008an. Hori personalki dago ditu, hori ez da. Personalki ez, reunión
Javier Olaberri, Alberto Lazo, Baina, gobernu organo eta udaletxeontako organo bat emai gaine, 2015 hau jarri. Ik bakien oso ondo juizioa sola, ni bezala zen mailan enterraitzan. Ik oso ondo. Eta oso batzuk Oina izena gezurretan aiz, beste ez mazuntek egin. Aiz gezurretan. Eta guk epaiketa hori zehonik inor ezketxek. Gezurra. Inor ezketxek du. Eta igaina, herritar batzuik, porque inkontinentzi berba desentila daukak, gaina horre gonean herritarrak esan. Zeinen. Zegertatu da. Hori indeko zabortan bale. Zeinen esan zen. Eta ondo daki, guk honen berri ez genetula beste, guri ez diutelako ezar esan. Guri ez bai ezar esan. Noz esan diu, epaiketa berri noz eman diu. Itani egon berdina entera goñun. Itani egon berdina mai berdina. Epaiketa hori zionik ez ditxekio, nik bai gori ondo. Ez, baina Era bine nibera. Era bine nibera. Iko zondo. Eta nik, gezurra esan den entzeka. Eta ez dit esan den gezurri. I bezala. I gezurra esan den Nik noiz entera honitzen. Egi bagutzu eguzortzi gezurra hori pasio dutan ondo. Ez modu berek, Zaila bezala hi. Baina, i badakik ondo guri, hau, eta alkate bezala gutxinez Iberruan bere garaian, epaiketa ditu zenean guri esan ki epaiketa zaino. Eta giak ez ibarberek, beste bakarren batzuk igual informazio guri hori erazu bertutxean. Baina, i badakik ondo guk honen berri gero jakin degula. I ez egiazkaria ere ondo zakin. Ondo zakin. Ik ondo asko aki. Ordun, gure txontako nivela egin ena bezala bandera. Mazik eta gehiago zela. Ire erreazioa gaina, ire erreazioa. Eta esan duan, ze, epaitegira joan duazkenean. Ire erreazioa izan duan. Gauza badik, epaitegian jartzia beste operik etzakadako, baina epaiketa zio diferentia dek, diferentia dek bat. Epaitegian jartzia, da beste idea, epaitegiak tramitea horretu eta epaiketa izendatzea. Hori da ez geneki duna. Jakina, udalak desestimatzea momentutik daukana, aukera ordinarioa dela, aukera judiziala. Baina epaiketa zionik eta epaiketa bidozenak ez genekin. Arraklaratzea izen behiko? Arraklaratzea izen behiko? Ostia, beter. Eta oso larrela, sententzia birakureta garbi gelditzen, interes publikoa defenditzea jun nahi zela. Gaina, ni defenditzea interes partikularra. Itako, adierazpen horrek, indik sententzia hau erazten. Nik tema hau, nik negoziaketan, hau itxiko nin gaur kostatzen zagun erdilean, zuen baimen hauki duan. Herri hori izango izanako eskinitxak. Gaina justitu dan eitzen berdio. Indegen hankasartzea. Juizio jonden nio hankasartzea. Eta hor juezak hartu eskritura eta hartu Josebaz Beidian idatzilea. Da hori zikuikek. Eta hor txezio jasota. Baina bine eta iruko kontua, hori? Baina sententzia hor basatzen. Alperri, nik hiri eskatuik eta hori giztiak erantzun zergaikoa. Esan dit. Nik lehen gertautakoak eta egitek eta interbentzioan hasieran aipatu dit garaiatzen edabaki batzuk hartu ziela 1998ko legealdian. Aipamen bat dut eta zarera bat indit. Ez baiz kapaz, zarera guztiok interpretatzeko. Hori aitatu izkik. Geroztikak beste alkate batzuk da batez egin, eta irukoan ere berme bat emantzala, hori oso ondo zio, baina kontuatek legealdi honetan aurreneko aldiz udari demanda bat legealdi honetan giztizaioa aurreneko aldiz. Demanda hori udaletxe honek gobernu batzorde baten atzea botatzen, beraz, udaletxe hori dagokion instrukzioa esan dezan, nolabait esatearen, amaitu gaitzen da. Orduan, behar editzaion aukera bakarra da, bide judiziala jotzeu. Orduan, ez dugu ulertzen tarte horretan, negoziatzen zeharraiotan sartu aizen. Eta sartzeaz aparte ez dugu ulertzen ere, epaiketa baten aurrean, pista oral baten aurrean, hori nola arraio aitortzeken gana. Eta gero kontua de, sententziontan, utziak bukatzen. Sententziontan zaudik zantzuk pila bat, baina batek iria. Eta nik hori eskatu egiten alkate bezala. Eta gero, diru kopuru bide guztinon diru, herritar guztinon. Eta irutzate horre bakarrikan, eta gero, claro, zuen gaina, zuen fragiliaren ikusita, ez zari zeatik, erabakian eregitea zaten. Iesa izan nan, ez? Eregitea Iesa zaten izan guzauan. Ez ez, horren handen guztau zen, Ez, baina nik esplikako. Explica este niño porque va a ser diciendo. Nada de por eso la voy a hacer un estudio más. Jaso da jarraina da, bat. Guri hau ez zaigula komunikatu eta nahi baldin bada
alkatia nolabait demostratu bezala, aktabidez, hau organo ofizial baten tratatu indala, epaiketa hori egon izana eta epaiketa horren inguruko estrategia judiziala prestatzen aritu izana, eta ez da akten bilego, ez da lagu esan, bat hori eta bestia osalantza hori. Ez dugula ulertzen, alkate honek, lehenbiziko ebazpena doletxe bezala, esistimatu dago, zertan sartu da negoziatzen? Negozia ezina izan gauza batian. Da hor zezatek, que yo negocié. Joder, Ez dik esatek que yo negocié, para iniciar una negociación, esatek. Que oso diferentia hay. Yo no negocié. Bello, nik espeik hau oso simple. Ni alkatia nago. Herritar bat etortzen nire maila reklamazio batekin. Da alkatian obligazio herritar baten ditzia. Bai. O ez. Bai. Eta orduan, nik indik beste alkati egin ez dena. Zezen adarretatik hartu eta resolbitu. Resolbitu? Dago tirori, bostu bidero, partikular baki eman da, resoluzio ditzen. Nik aukera banatxakan, da hemen etxe honek esantzin, ezetz. Osona, gestillo txarra izan dek juizio gutia negoziatzeko bidea zaudea. Eta gero, juizioa ez du da juizio hori provokatu, juizio provokatu, beste partiak udala provokatu juizioa, A ber, herritarrak zauzkat bi aukera, oik ematen jo karamelua, o beste da jutek ezigitzea. Da jutek ezigitzea. Nivela, bale. Ni pagariak, Ez nago galetzen, gauza batzuk nago galetzen, gure niko ikusi. Ez, oain erraxena dek, zure responsabilidadia salbatzeko, oain hortxo de txarra. Da beste alkate guztia responsabilidadia mundo. Da hortxo gidatzen da, nik ez dit idatzi hori, Demanda legal diotan, beste demanda horretik, proposapena. Eta nik Bosgarrengo alkatea. beste demanda oain egon zehar eta errepikatuko. Ze arraioatik epaiketara jondatik esan berroan, legealdi honi horrek ez dut eragiten, beste aurreko alkatek egin zuten bezala, udal honi ez dago pilo hori asumitzia, eta ni persona honekin ez dut ezer negoziatu, zer negoziaturik ez zeolako. Egin ez duen lanagatik, persona honi ezin zaizkiolako 500.000 euro ordaindu. 500.000 euro. Udaletxe horrek urte osoko inbertsiotako batean diru kopurua. Eta da ridikulo bat. Ridikulo bat. Eta hori, epaiketaaren aurrera dikuana, alegira, interes publikoa defenditzea dugu, esan gauzatia gani, fisikan nuklearo, karte rateatzen dugu. Patada ipalante, ez? Hori da, patada ipalante. Eta beste gauza bat, herritarrek, batek izan daukaten, informazio eukitzeko eskubide osua. Herritarrek. Baina osua, ez partziala. Zekazioa baina, oposizioari bere garaian, gozorek behar bezala eskutako nahi zinizki dutela. Eta esan die, ironia buka besti publiko merez, ironia pixka, eta gero demonik eta larritea de, igana, herritarrei, gauza zera bat diruzera, eta horretan esplikatzen jarrutia. Hori demonik eta ikera gande, baina egin esan hori, eski igandik iramuta ezer egin aretzen. Ezer egin aretzen. Nik hau, banatxekin hori sebide hartuko zuen. Bala egin, Eta, haide kumplitzen, perfecto, linea por linea. Nik irdi beste gabe eskari bat. Ez erantzun dut gabaz izan. Nik esan dit, 500.000 euro paugarrian, garreunekin izteko aukera basola. Eta hemen etxe honek esan zula ezetz. Negoziaketai ezetz. No ze etxe honek, eta zergaitik ez duen zuen gobernu batzordeak amaiabaki negoziatzia? Atzea zuko da zen, ez gupe gehiagoa, zuen, Atzean gobernu, demanda hori atzean nimo eta Nik maigainean binenen. Nola etxe honek, gobernu zegoen da. Ziberko negozien zuzitzen. Oain politikamente gaur garaian interesan zego, hau baka hartziaz. Porque oain letzeiu sententzitikan letzeiu nahi deuna. Eta oain errazionadek, nebizkarren kargau nekak nik kontzientzia oso lasi izan. Nik egin uste, gauz asko egin begai kontzientzia. Gure eta herri hori zoritxarra ego, baina, bueno, suertia zuen. Kontzientzia! Niko nioen aldein noit. Kontzientzia, kontzientzia edutin berdedik. Yo baino bastante Gire kurrikuluna ditu beste ditu. Gire kurrikuluna eta nahianen, bizkak atzematik paren. Aldo usakenan, irealdean kurrikulun oso iberdi zen. Afortunadamente. Erantzuk izun penala ditu, izateko dena militantzi politiko baten horretu ditu esku da. Ez irregular eta ilusur fiskal eta diru puntua dena, nahi ezer 1.000 euro. Ez ezer 1.000 euro. Orduan. Ez baina gorkak itzitzen. Ez ni, gozaletzeko historia honetan, nik
Zorionez, gai honetan, pues, seguramente andar nazi esperientzia gehiago izagat, gai honen izanez. Gauz esku zaletxea, bakarrik, gauz entxok, sententzian, hartu egena handek netzagoa. Esaldi bat, da zate juezak, da ni ez nion aneon, esan zut, entzun esan, entzat hauzio jasotan. Nire iritzi, apaldi iritzi sumian dek, handa honzen, sententzia dek, dan guztako zago etxago gozatzen ni batez. Nire bere ardeak, arrotori, urtetan, itzein gabe, eta arrozori, damazken arrozori, suposalak arrozori erikat. Baina sententziak, juezak, hartetxik gauzak, hartetxik, guztako etxeski guztako, baina orduan dokumento batzun arabera. Orduan, nik igual kaski ulertu dit, azkenean esan deke momentu batian, baina erabakitzen da, 500.000 euro, horren durale, ez dek josetxo, ez dek, epailo bat izan dek. Igual nik kaski ulertu dit, da hori. Erabakitzen da, 500.000 euro momentua sententzia hartzei, epailo batek, 500.000 hartzei esaten da, zitia. Eta, juez batek hartetxik, josetxoan deklasez aparte, hor da dokumento pila bat, hori alboa garbi izan zin, handarak eta garbi izan dut, indala, jundek, dauden probata, oinarritu sententzia hortan. Josetxok esan zuna, goetzun esan dek, esan bat, ni horzadek hainbat zantzu, epaileak beak esatetxik, ni bezain ondoa egori irakorrilek, eta seguramente, bi baino gehiago irakorri nik irakorreten bezala, eta hor jartzen, guztako zagu, keio o gutxillo. Nik batez. Orduan etxetzeko, diru askorik izaten bezala, eta aporta dauzen txiok. Lan inestunak, diru hori kobratzia, baina juezak netzako akrin. Hortan datuak, datu objektiboak. Eta jozetxok han esan zuna, nire esaten, bere esan kanporanea, nire barroanea, baina izangoek hor dago porcentaje bat. Garantzien ematen nahi zio, hain beste, zema da, eguneko bosta, eguneko amarra, eguneko berrotan, eguneko lato gehiago, etxagit. Baina nik izendetzia lehetzen behar, dana lehetzen maek, ni bezala eta ondo egin, hostia, dauden argumentuak, eskripturak, gale gertakoak, baina juez honek gehozak egiten nahi, urrengo instantzia etxaizetu batzak provintzia liatu batzak egitzak izera hori. Ojalá, apelazio egitean, ojalá, apelazio egitean, momentuan hartitun datu ditu, daudena, 2008 da meretziko konbenidioak, 2002ko eskripturak, 2002ko eskripturak, 2002 Joseba Azpeitia bilatzeko ditzen. Egutik egitatea ditu. Juezak horren anpanuan, horren zertan itematik, sententzi bat. Gorka, diga guzti danik honekin bukatu goi. Bat, lehen esan dit, guk, hontaz, ezer eskapen izana, idazkariak egaztaz esan dira, bigarrena honekin bukatu goi. Teorian, erantzukizun ideena, duki behartzen, garai hartan, alkate izan zanak, eragatu dute garai hartan hartu zian, eta nena esan dit, eragatu dute garai hartan... Estamos aquí no hartu zian. Ba, ikea dara izan dut, garai hartan, alkate zana, sententzi honetan, alkateak egin zituen deklarazioa, portzioto, ideaetea, pekendukoa, Xabier, ba, izan dituen deklarazio duina, eta garbi ikuste, Xabierrek epaiketa honetan egindako deklarazioa, zihoaztela, udaletxe honen interes publikoa defendatzenen hildotik, eta igual, erantzukizun iketena, behe tokatzen zitzaion, beha alkate zan hartuko bera hori zela doa. Errezen eguak firmatzia eta hotxo, baina eske hori alegia, horrekin esan nahi ditu, ez dago legin erako problemik, EAJ-ko alkate bat, gestio bat imadu, eta zentzu honetan, epaiketa honetan bezala, Xabier iruditzako oso duine ondala, eta hain zuzen ere horregatik epaiketa honetan eta epaile honek Xabierren deklarazioi ezintziek heldu. Hain zuzentek beste zantzuak gehiago esateko eta guk hori esateiu besti gabe. Demanda legali honetan egon dala eta iruditzezakura, hau ez dara behar bezala kudeatu. Dio, espekulazioa da hau beste, horretik izan, hau beste erabat egin olain, ez dakit olain, ez zio jakitek zer sententzi izan zen, baina guk esaten dugu bakarra da, horretik eskatu jo argitzia, ze arraio batikan, 2015an itxi eta ja epaiminean jarritako kontu batean jartzen den ardurako politiko alkatian negoziatzen.
Besteik ez da, egileak lehen eta agertzen dian gauzoianak egitatea herria da. Eta lehen ere esan dit, garai hartan hartu zela hainbat erabaki, agian gaur egun hartuko etzian, garai hartan zeon presiduak araudiak ere, malguagoak ikuan. Orduan, bazta, hori entortze dut da. Gu, ahi gaitu, oin, egon da, sententzio honen, kudeaketa eta odar honen, eman du estrategia juridiko-politiko buruz. Baina, bezaren, epaileak da guzti hori gartetxik, han esan zura, egitate guzti hori gartetxik. Gure responsable mayor tandek, udal gobernu lehen lana aztertzea. Hori aztertzea mila gatzun da, tamasi 2002 horrendian aktibitatea. Baina, Betzuk, epaile batek eman du sententzian ondorioz, epaile batek sententziak, oinarrik Egileak guzti arrai, eta hor, datu esodek objektuak epailea egiten lagoratzen. Goiken lagoratzen dek, 2005ko azaruan ikusita dago moda zeon, sosten juridikoa deskauan, objektiboki, eta haren rekomendazioz, erabak hartuan, udal gobernu zuen honezpenakin eta bideakin, dan akordu batekin, erabak hartu ginen, handikan aurrea, erabak horren kontra, aktibidade batzuk eman ditu, guk ez duen parte hartu, lehen esan dek zen lehen alpaude, 2008ko urreak nostotxean zein egon zinatu bilertan duz izan, eta ez tek izan gurekin akordatutako gauza bat, zuek eman dezu aurreak, baina izan dek gobernu batzoran entoko erabakian kontra. Han izan nuen, entzakatz, bai jotzen honek, txositxok guk, txosten juridikoak eskau ginen, eta txosten juridikoen rekomendazio izan nuen, honek etzaka rekorridoek eta atza bota berri du. Bai, hau. Eta hori izan ginen, bai, atza prometio. Orduan, hor bukatzegoan, esan ginen, honen bidiadek juizioa jungoa da. Juizioa erabitzen gauko, juizioa jungoa behar. Guk bertzeu, ez dira, ez zerren pausoik eman behar. Eta gero pausoak eman ditu. Eta pauso horiek, negoziazio horiek, izan ditu datu bat gehiago sententzian kontrako berediktu ertetzeko. Hori ere, objektiboki, ala izan dek. Ala izan dek. Eta guk hori balora berdiu. Eta bukatzen. Dana balora berdiu, bakau. Guk responsable eskau berdiu, legislatura honetan indana sentido hortan. Horretik eskatzu, horretik aldetzeu izerretatu sentido hortan. Legislatura horretik, eta horretik ez diu lertzen 2015ko azaroan hartuko erabakien artean kontra eman dian postuak. Eta gaina, eman diela argumentua sententzioaren kontrako garen erdo. Hori, ez ditxai gau. Ez que, hemen nahi behitu letzen komeni dut aletzia. Ez que ez ditu nartuko. Ez que duen letzen komeni dut. Ez que sententzia aztertzea. Gatoz, udaletxe ontako arduradun gorenak gure responsable da hori. Gobernu batzordean erabakitako kontra eman ditun pausuak emate hori aztertzea eta jakin da ondo etzala eta gaina oposizioa izkutau izala informazioa guztia. Gauza zuzinbidea da, negoziatik duen alda, ez da negoziatik. Punto. Orduan, gezurra esan honeteketan? Sententzia? Ez, epaiketako bideoa badakak, eta nahi galdera zuzena itese jabe goladara esan deseak. Usted negoció con Alberto, Daniel Nantzunadek, no. El alcalde también señala haberle pedido a don Alberto una cifra a partir de la cual comenzar a negociar. Joder, aquí cifra matescaza de Chile negocia. ¿Se negoció? No se negoció. No se negoció. Pues a criterio sí que después hago esos penitencias sí que la valga así la tiene todo. Porque el ayuntamiento asume la obra. Luego la ordenación eta entzumena este korrektua. Ni konfunde egitena. Ez nik inzizua, eta igual nik eren aipodek ez zait horrek bultan nio laiken hemen, igual gaizki ulertun bat, fetxak jemboa jutanean, ezalien gainean gaiakin da zer konstantemente, aspitea izakin ez, eta fetxakin da etzakat, hemen abodakin, olatzekin, bilera izan dizkiu, eta zean. Eta hilo,
igual de, kamisa de 11 barra esaten bezalatu, estrategi juridiko horren ona txarra izan da zean, baina, esan dira azaruan, esan dira maoz, 2005 azaroko zean, geroa, eta nik, guartan neukaina, denboan ogasunean hortikan erten, igual. Nik aldori, hori aklatzen nahi, horri gara horretela, gure txaitan kasartzia, estan, nik uste gaizkiu lortuko izan daitela, 2005, efectivament, ala izango ban, ondorenean, eta nik uste honea epaketako eguna, errege, zazpinean zan, lehen urtean, txain noiz aia usan, hor, 2005 eta 2006 bukera horrek zertan, honituan, olatz, parte zala, hau da, olatz merkader, parte zala, hainbat bilera batzuk, otxoa ipodi, bilera bat, bilera egon ginen, eta, horre, estrategi juridiko okerran, o ez okerran tarte hortan izan lehekin zautan, baina nik geho bai zakat goguan, akta jasotzeanak, eta zaila izatek, gradoek eta bideoik ez da hon zertan, bai bazakat, bilera hori egintzen zen dago txoka ipodun, bilera hori ondorez, nik bat izan nien, atxatan ginen bilera baten ondoren, hor kantzien ondoren, planteu zala, epaiketa eguna jozte zehatu zehaz eguna, epaiketa jotxea esan duen, epaiketa juntzunak, zuzena ganestan esaldi hori, betzat epaiketa egun bat, epaiketa junteko zehar izatzen. Eta hori epaik, zanek, igual aziran, erabaki hori hartuko bat, hor urteta erdi batian, astutak ondorako, ez gatxalek eguneko zehatu nien, hortan, estrategi hortan, aboga hola berrekin da zean, bilera bat guazten, inizan ginen. Eta geho, alako batian, izatzeko, hori izan dugu, hortikan lenguan nire erantzun hortik izan duan, zan ez, momentu batean, ogasun batzorde, irigintza batzordea gunan, zan ez, geha epaik eta ziak. Naiz da, izan dugu, azarroan erabaki egin dula, honetiko nintzen garrazik, baina zaren, tarte hortan honetikoan, konversazio batzuk, hau da parte izan zela, oigo konversazio, bilera batea gai hori eman nuen. Eta orduan, jotxo izan denen akta jasota, ez tengo, baina hori komenta guai da. Tarte hortan, digitzait, negoziazioa, negoziazioa zuen izango bat, behar bat esaten tante hori, zifra hori, hori aipa dutxuan, hori abogadekin, plantea ikon, eta momentu batian, hala izango, nik hartzak guan, izango ez, hemen etzio gozeikan, june ikusi probablemente, teknika juridiko ez diguratzen dezean, zartuta hangoan demanda o etxe prozedura transizion, bere momentu batian, bai, konstinte izan ginen, 2006 bukera, 2006 bukera, 2008, ez ja juizituazio benetakoa. Orduan izan ginen konstinte, probablemente, ja juizituaziok. Par izan guen demanda zartuta eta piskaletu tenian hau zen, baita hori aipatzen momentu batian, etxait, por desconocimiento, lehetu tenían usted, hor badoela, no ez konsiliazioko ze batzuk, proba batzuk eta presentatzea bat ezean, eta desestimo bitea gara zean udatxe partetik gano zean, eta momentu dien, juizio jokin etzeiz, egitea zegoen buruz etzeiz gatata zaigean itzeiten. Hora ipan iteik sententzilean, eta usteik betzatzen behar du izango, horretik guk esan den zertan, jabetzia bereta juizioa, egunak, hilean zazpitia, sortzia zara, 2008 zertan, eta hor bai, fetxo horren bueltan, nik uste ez segur nintxo, komisioa tratatu zala, komisioa esan zala, eta jotxo esan duen hori, intenta hori, txarri zer, erdibideko, hola berrekin duen, esposizioa zintzuplan, eta hori, danak momentu hori zain ez, abogadan zer, egiteko txostena horren dut ez, horta hau nintxo, lanik ez dit, etzako tokatzen, ez maz, orduan aipamen egiteko, terrenoakin arrazoia zakala, azkenean horre ditzioke arrazoi eman pariak, eta zean horren ginen azkenean ez, beste zilegit, diru hori lan egin gabe kobratzia eta zean, eta, jakio guzillo ditutuan, bai guzillo erabakiko, eta seguran gure alderten du, erten duna. Nik uste, hori Simpleki izan da, ez da esan ditu. Azkenean,
Ados, epaileak egiten. Baina ezkenean, epaiketa bat zer da, epaiketa bat bersioen talka, esan bezan, erabatea izan da. Bersioen talka hortan, udaletxe hontako alkatea, deitzen dik udalari demanda jarri dionak. Udalak ematen dik beste lekuko bat, helburu batekin, eta bersioen talka hortan, epaileak, sinesgarritzat, udalaren bersioa jotzea eta bere garen hartutako erabakiok ontzat ematea. Alegia, ez dela zilegi lanik egin gabe eta persona honek udaletxe hontan inkorporaziorik eskatu gabe eta bar, zer? Eta horietako gutxien bukatzen, remunerazio horren. Bersioen talka hortan, normalen estrategia izate eta lekuko bezala juten dianak inberduenadek bersioak sinesgarriago egin. Guk esate deunadek, sententzia hortan bat zeude, eremu asko, eta eremu horietako bat de, alkatearen nolabaiteko interbentzio eta alkatearen interbentzio horrek egiten duna de, udalaren demandantearen bersioa sinesgarri egin. Aldiz, erantzukizunik gehiena zeokiona, alegia, Xabier Urtano Gareartan alkatea izan zana, argi eta deklaratzen dik beste zentzu batean, eta deklaratzen dik sinesgarriago eginez udalaren bersioa. Orduan, hori iruditzen zaigu guri benetan larria eta gainontzeko esketzen usartuko. Hori iruditzen zaigu larria. Orduan, edo ingenuitatez, edo etzakizia raio batekan, iruditzen zaigu, berri honek eta udaletxe honek eta berrien interes publikoa ez dara behar bezala defendat. Eta orduan, ingenuitatez izan baldin bada, sonartu dute, ingenuak izan gaitu, eta igual, buenismoatik, edo etzakizia raio batik, edo epailean aurrean sentitzen duen presioagatik, hau nien, etzakit. Eta elegitea zeu, eta gero dik ondo dakik, parakaigazian hau nahi batzordetan dana edo izitatenean, aurkitu entzanean ondoan, abokatu batekin, izautzera esunera ere, abokatuak ere irizezan zin. Ezke, gorka, zu, etzintudan deitu, etzintudan dako ikusten. Irutzenek, orduan, hasi-hasiak izaten izan eragik. Ordaintu zio, eta viaje guztio da ahorratzen du. Ez? Baina horretik Horretik esanen, desastroso. Eta bestia ere, garela ere, duretaz, ezer jakin ez izan. Eta hain zuzen ere, aurreko legaldi asko ditu hemen. Eta legaldioetan ditu beste hartu batzuk, legaldiekin ere, kontatu ez izana. Porque, egon gaitu eta tanazadek, hola dana. Sententzia horretik letu horiek. Nik ere alkate izan dago ez, gorka eta gonda. Horretik letu horiek sententzia bero osotasunen letu horiek, eta sententzia bero osotasunen letu. Sententzia ondo irakurretazio, eta demostratu egiten bezala fetxak eta buruan zazkau. Egitatzen gogoratzen zitzan bat ere, gogoratzen zitzan. Bere osotasunean irakurretazio. Eta guztei, interbentzioa, batzutan igual, formak eta galtzizkiutan nahi diren dara, baina ibiltzetek, hemen gure aldetik ondan interbentzioa, eta objektiboan, egina, izan dara, igual, tentzio autonoan, baina horretik, zaila honan nire eta horretik ikizan nire fetxori, entzara azaroko, 2008 azaroak, erabili hartuko, baina gero, esan den bezala, sententzia berta jartzen dira, tarteka, konsiliazioa, osea, benetan deitzean nian, paiketa zan hori egin duzet, 2017ko data da, 2017ko sortziko, hor, tarte hortan, eta tarte hortan, konversazioak, gure abogada presente izan zala, zemen konversazioetan. Orduan, momentu hori dek, gure ustetan, jotxo horti di joan da zara, ez, benetan epaiketa hor juteatuk. Bueno, dagoen galderik, abokatuak presente egon zan, baliz? Hareman horietan... Ez. Kopuru zintzen zan? Abokatuak ea... Ez da guitzen dira zeapea eta... Aberrik utzan konversazio hortan, aberrik aldatu utzan. Baina mailean, nik gogo nagaten bintzan, birugu aldiz bintzan, egon nino. Baina honetan. Kopuru ez dugu zintzen? Ez, negoziatzen ez dizan. Negozio bintzan, tema hortaz. Hola politikiotan, basakio, harremanak parte ezberdin arte harreman egotea, baina ez bitxistiko eta beste kontu batea, eta uste ondo azaldu gara, eta eskaitu gara pikatuko eta... Bestiago zaila bat ondo aztertu. Jode, baina eskaitu gulertzi, goza bat eskiuratu, estu nahi danean, beti jo idiu, beste lastora, ez da? Baina beste hori kontua, eta bale, horrekiko dio, eta oin, bitzu esate, claro, Borka, ere, dakakain esperientziakin, udaletxe honetan, askoatik urtegiren amazkiken persona naiz, alkategea izan naiz, eta gero, edegitea jarri, eta usitik provintzionalea, animo horrekin jumero bat ima dugu, pues esango, Hain zuzen ere, abokatuak leporatu zinean, nire horrean. Nik ez dit... Hori guan,
Huevoan, venga, aiba arrazoi egon, aiba, venga, aiba dugu eta nire gutxita. Jakina gainean, galdu inberdu, jakin, aboak, garbi, nire izan nire unetik, probetik, komisioa aitortu nien, nik oina lehetu nien eskriturako lehetu nintxin dela bat, 2006 tema hartzen zenean. Nik esaldi hori ikusi nonean, hau jartzeko, negozio irakurri duen zea hori, ni hori irakurri eta esatik guztiaz. Baina, algo nintxo, indar gehiago ematez txiakon garai hartan, izan dena, lanik ez digin, hostiako horrako lanik persona honek, esateko, egin dira. Eskriturna jarretezena, guadek, eta nire uste epaileak horri ematezio momentu honetan, audientzi provintzialeko etzak izan momentu. Informazio, sententzia inventzio. Gauza asko egin. Oien artean, horta joa egin. Gu eskaitu gaziko, sententzia, hau azter. Gu gaitu, horta dago, susu izan dugu zela, dago kiguna hori dala. Egun esalditatikan, batek, beste lauta beretzi aldiz, esan dio, ez dagoela bate problemeaik, aitortzeko Xavier Unanoek epaiketa hontan izan dago papelaz, duina. Baina luken bezalagoa. Ez dago nire probleme hori aitortzena. Jakitu nizateko, ez gara da politikak egin merkia horrek ez gara. Nina batean betzu edo igual zen papelia zen pasea, pero claro, ahora es 99% ejecutado, zona estatu izan joan de ginen. Ez genuen ejecutado, sententzioa, posea, como idiota, sea que zertan eguta bitzio bako. firmó, eso está firmado yo alas. Gero, firmau, gero has hecho en este gauza batzu, inkorporazioik eskatu ez izan, eta Claro, eso es lo que me acuerdo. Eta que nik ez zen papelik gana. Hau, maigainea, eroizan eta guk, nik justu kasu ez beste enteratu ginen, abokatu egiteik galdetu, zuk, hau, irabazitzat ikuste zen, zer erantzun abokatu, hain zuzen ere esan duela, juridikoki, aztertuta ikuste zala, horrek, nolabait, ez zaukala inolako bideragarritasun juridikoik, eta irabazita zeukala dutala, eta hain zuzen, lurren inguru beste litigio bat zuta, orduan, alegia, abokatuak berak nahikoa aitortu zin. Ego ere, bilera hartan hau, eta abokatuak ere, jakinda oposizio gokidea bat antzola, nahikoa esan zin abokatua berak. Ego esan epaitei jasartutakoan, gauza gertatzen jartatzen bezala. Baina, claro, eske gainak, baina ez da zu guztia emate bat imaizko, beste bersioa, jakina, epaileak zein goi. Ni bakarrik... Epaileak zein goi, ikuna epaileak eta bai, eske nik gildetau. Ni bakarrik sententzia jartzen dago, esatean zean, Alberto Bezkaua beran, sententzia jarrite, zesan nahi dugu jarrite, consta que el señor Olazábal ha solicitado, consta horre zen edo esan, pen eta papel bat zitxon, guzti hubilau, Alberto Pasitxagan consta, Alberto presentado prueba eta esatik, consta hori zer da, de esto o idatzi bat zitxon, nik egia zabez, ikusi prueba, baina jarrite, sententzia, consta que el señor Olazábal ha solicitado. Bueno, nik bukatzeko, lehetuko parrafo bat, porque gero prensan gertetzen da, nire aipamena aurretikan, zate, la interpretación literal, artículo 1281 del Código Civil, de la cláusula de trabajo alternativo, supone que el ayuntamiento asume la obligación de contratar al señor Olazábal, pues emplea claramente la forma verbal imperativa, se contratarán y pasará a ser contratado. Incluso acuerdan una cláusula de cierre que garantiza su permanencia en la plantilla del ayuntamiento, aun en el caso de disolución de la fundación, garantía que fue reconocida nuevamente en 2003 con carta del alcalde. Por tanto, no cabe admitir la excusa del ayuntamiento de que don Alberto no le pidió trabajo, pues en el contrato no se condiciona la obligatoriedad de la cláusula a una solicitud previa del actor. Aún así, don Alberto ha tenido una conducta activa a la hora de buscar ese trabajo. Hori, Eta hori zara konstatatzea da, gaur egunean, da hori maestak ez duela. Hori den guk
Guk legalitatean gaude bezala, suposizioa. horiek Nei galdera esatekena. zuzena, Eta hori gu gobernuetan legislaturan talko gauzakulako eta gure responsabilidade gobernu honen responsabilidade dira gobernu honei eskatzia, exigitzia, interes publikoa defenditzea. Eta deklarazio horrek, eta sententzia argi erakustek, ez dira defendiu, bertzean bezala, ez interes publikoa Exactamente. udal gobernu honetik. Exactamente. Beste defentsa aukera bat baka txopan obia. Baina, bueno, oain ja juizio agundek, hartatik hartatuna, esakabo el tema. Bueno, eta año bia bat mazan serio, eso erabaki. Año bia gure da, porque egin zuen erabaki da, gu hemen baki zer dauden. Armai da dik. Maian erabakiguan, ez negoziatzia. Da nahi, bakarriz, errepikako nahi, Javier Olaberri juizioan galdatzen jenean, usted negoció, no. Zuen erabaki zuen. Polizio grabauta. Zuen erabaki zuela. Maian erabaki, maper erabaki da, lajan hartu garen duzula. Erabaki, zuen erabaki, Idazkak irinterizak, nire huria, udalanak defenditzea, nik konbentzitutan itxio, desente soluzio huria bilako niola, konbentzitutan itxio, baina kontzientzileak, kongaitu juizioa, hartendik hartenduna, eta kitio, da oain alderazeko urroko fasian obertortetzen badeu, sin sondarrak txiki uste du. bueno, bestik izango da. Bestik? Vale, ba, eskerrik asko.